Ipuin kontalariok greba digitalera batzen gara. Zaindu nahi dugulako kultura, sortzaileak eta herria. Modu duin batean kontatu nahi dugulako, eta modu duinean ere bete nahi ditugulako holtzak eta belarriak, ipuinez eta kontakizunez, etorkizuna imaginatzeko eta ez egoteko bakarrik erantzun soil eta bakar bat. Horretarako, ondo kontatzeko, 2 egunez isilduko gara ipuin kontalariak beste inbeste sortzailerekin. Eta gu isilduko gara, gure isiltasuna oihartzuna izan dadin. Hitzak dira ipuin kontalarien lan tresna, eta hitzen arteko tarteak ere bai. Isiltasunak. Isiltasuna erabiltzen dugu pertsonai batei garrantzia emateko, edo momentu konkretu bati lupa jarri nahi diogunean. Eta orain ere, isildu egingo gara. Ipuinak isildu, ipuinak entzuteko. Ipuinak kontatzen jarraitu ahal izateko. Kaixo lagunok, egun berezi hauetan narratzaileok asko daukagu esateko. Horrexegatik hain justu isilduko gara. Apirilaren 21 eta 22 greba digitala. Ipuina isildu, ipuina entzun dadin.